Caicedo Juso edo Arreoko Aintzira. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazen behin, Caicedo Jusoko herrian, bazegoen hor baserri handi bat, herritik pixka bat aldenduta, eta urrutitik ikusten zen baserri horretan bazegoela dirua. Bazeukaten larre handi bat, abereak zituzten, hortua, eta bertan, baserriko jabea bizi zen, eta neskame bat zeukan lan egiten bertan. Egun horretan neskameari ogia egitea tokatzen zitzaion. Eta nik ez dakit usai goxoagatik izango zen edo zergaitik, baina bertara eskale bat gerturatu zen. Eskaleak atea jo, eta neskameak atea ireki zuenean, antza aurkitu zuen atearen bestaldean, emakume edadetu bat, arropa zaharrak zituena, eta goze itxurarekin. Eskaleak neskameari jateko zerbait eskatu zion. Neskameak egoteko pixka bat bere nagusiaren gana joango zela galdetzera, eta seguro zerbait eukiko zutela berarentzako. Neskameak nagusiaren gana joan eta esan zion, badago atearen bestaldean, emakume edadetu bat gozetuta, emango diogu zerbait jateko? Nagusiak esan zuen, hartzeko ogia egiten ari ziren mamia handi horretatik pixka bat, eta egiteko ogi pixka berarentzako, txikia, horrekin eukiko zuela zerbait jateko. Neskameak masa handi horretatik zati txiki bat hartu zuen, forma borobila eman, labera sartu, eta usainak agindu zuenean, listo. Labetik atera, eta, ogiotar majo bat atera zen. Nagusiaren gana joan, eta hauxe atera da, hau emango diot. Nagusiak aurpegi arraroa jarri, eta nola emango diozu hain ogi handia. Hori guretzat, guk afalduko dugu hemen. Eskaleari emaiozu ogi txikiago bat. Bertako langileak ala egin zuen, ogi ore handi horretatik zati txikiago bat hartu zuen, forma borobila eman, eta labera sartu zuen. Usainak agindu zuenean, ogia atera eta ogia handiagoa zela. Pizkatarrituta, nagusiaren gana joan, eta aizu, hau atera da, emango diot, eta nagusiak. Baina zer uste duzu? Ez diazu lertzen emateko ogi zati txikiago bat. Hartu, zati txikiago bat, nola emango diogu, hain ogia handia, eskale gixago bati? Ala egin zuen. Masa handi horretatik, zati txikiago bat hartu zuen neskameak, eta garbatzu baten tamainako forma eman zion, sartu zuen labera, itxaron egin zuen, eta usainak agindu zuenean, labera itzuli, baina eske ogia handiagoa zen. Eta harrituta eta pizka beldurtuta nagusiaren gana joan, eta aizu, hau atera da. Agian, eman beharko genioke. Nagusiak eskuetatik kendu zion ogia eta esan zion, ez aiozu joateko pakean eta usteko gu ere pakean. Neskamea harrituta eta zergaitik ez pizka beldurtuta, atarira joan zen, eskalearekin egoteko, baina justo atarira heldu baino pizka balenago, bera gogoratu zuen, zeukala gordeta, bere ohearen ondoko kajoi batean, ogi zati bat. Esaten dute, ogi zati hori, la vieja del montek eman ziola behin neska horri, eta ondo zeukala gordeta. Ezer esan gabe bere logelara igo zen, kajoia ireki, eta han, zapian gordeta zuen, ogi zati gogor hori bitan banatu, txikien aberarentzako gorde zuen, badezpada. Eta beste ogi gogor hori, eskaleari eman zion. Zan zion begiranik, hau bakarrik eman aldizut, baina hartu, eta ezken nagusiak pakean joateko esan dit, eta ezin dizut beste zer eman. Momentu horretan, eskaleak ogia hartu zuen, mimos gorde zuen poltsikoan, eta bertako neskari esan zion. Hartu behar duzuna, eta etorri nirekin. Bertako langilea, segundu gutxitan hartu zuen erabakia. Bere logelara joan zen, zituen arropa zahar gutxi hoiek hartu zituen, ez zuen ahaztu, kajoian ondo gordeta zuen ogi zati hori, eta eskaiera jaitsi, eta eskalearekin aldegin zuen. Atzean utzi zuen, berak zuen guztia, bere lana, bere etxea,
bere ogia, eta ezagutzen ez zuen, eskale batekin alde egin zuen bere intuizioari jarraituz. Esaten dute, metro batzuk aurrera egin zutela, eta atzean horrelako zurrunbilo zarata handi bat entzun zutela. Bertako langileak, langilea zenak, atzera begiratu zuen, eta ez zuen ez baserririk, ez abererik, ez horturik ikusi. Halako batean, aintzira mugitu handi bat ikusi zuen, eta bertan desagertu ziren. Baserria, hortua, abereak, eta bere nagusia zen ere bai. Momentu horretan, bere ondora begiratu, baina eskalerik, ez emakumerik ez zuen ikusi. Esaten dute, emakume horrek bere intuizioari jarraika atzean utzi zuela dena, eta bere bizitza berri bat egin zuela handik urrutira. Esaten dute, horrela sortu zela Caicedo Juso edo Arreoko aintzira. Eta esaten dute, infernuraino ere heltzen dela aintzira hori, baina hori zuen esku uzten dut.